Arratsaldeon edo arrasateon! Izan ere, gaurko geltokia, gure lehendabiziko geltokia arrasateko Amaia antzoki ederra baita. Hemen egongo gara 2 astez, eta ondoren Azkoitira joango gara, eta ondoren Iruñara, eta ondoren nork dakinora, auskalo. Dena den gure gaurko barrebusa aparteko ikuskizunez beteta dator. Baina zer ari zara egiten hemen? Zeruraino iristen den dorra bat egiten. Eta txirri eta mirri? Barrebusa aparkatzen ari dira. Isuna jarri dietela, auskalo ze sikula saltxatan sartuta dabiltzan. Dena den haiek datozen bitartean, nik gaurko izarrak aurkeztuko dizkitzuet. Hasteko gure magoa dena. Aparteko magoa, marka guztiak hausten dituena. Txan, magoa! Gonbidatu berezirik ere izango dugu. Arrasateko autobus gidaririk berritsuena, animaliarik bihurrienekin. Juanito Saizar eta Txatxi Oiloak. Txatxilipurdiko antzerki taldea ere hementxe izango dugu. Eta azkenik, Txiribiton! Eta heltzen badira, Txirri eta Mirri. Nik ez dakit. Helduko diren, haizu Txiribiton, zu hementxe, ez da muiture, Ni Txirri eta Mirriren bilana bilda, Banoa, Horentxe nator. Martxa daukan gaur Euskadi Gazteak. Uaa! Ja! Txiton! Txiton! Entzun alduk irratia! Barkatu. Enau konturatu. Txibitu. Entzun alduk irratia esan duen. Gaur, meteoritoa datorrela arrasatera. Zaldaki zer den meteoritoa? Zuek ez dakizu zer den meteoritoa? Baina eski, meteororen anaia txikia. Babolion! Meteoritoa duk. Hor, espazio sideralean ibiltzen den harripusko eta handia. Izugarri handia! Eta rumba! Lurrere hortzen denien, segertatzen da, sekulako pikarriak itizi. Egundoko, baina txikizioak. Bai, ojo, Guggenheim baina handiagoa. Zugarria, Guggenheim negalari bat. Txiribiton horren hipopotaman dia eta bida. Ikaratuta, meteorito bat atorrelako hainzue. Peraz meteoritoa! Leku egin nire. Kito, pasada meteoritoa, Txiribiton, pasada. Lasai, segi, ya ez da hor eskurik.
Ez da horrezko dijo pelazta. Ai. Txirbiton, bira, beste meteorito bat etortzen bada baspare, oa eta kasko bat bilatu buruan jazteko, bai. Jo, pelas, egoera arriskutsua, Uau, aixue. Meteoritoa kontu sibiltzeko kontu bada, Kontu hondiz, nire lagun bati, buruan erozitzaion, eta olako koskorratea zion. Laranja bezalako olako koskorratea zion, Dakizu ez ere egin beharren meteoritoa atorrenean? Nahi dizu nik irakastea egin beharren? Ina, zuek meteorito bat atorrela, igartzen da, entzuten delako lako ziztu bat, ez da? Nola entzuten da? Hori entzuten denean, egin behar du zuetenok, bolen bezala, esku aurrako la jarri denok. Ea nola jartzen duzuen? Eta, egin denok, izten dinan, klaska! Ondokoari bota, aldamenekoari bota. Ta, kaska, ari emango dio, Txiriton, baldaki zer ematen duan, orinal kapitaina. Kopelas! Beste meteorito bat, zein behar duzue, denok, kola! Korri! Txiribiton, ze suerte txarra eukiduan. Justo, meteoritoa justu, ide kaskoaren gainean. Hori da suerte txarra eukiduana, ez da? Jopela. Eskerrak azkenean bukatu dugu lana. Amai? Bai? Lanean hori todez ba. Bai? Baina nola ondaiteke pertsonan lanean, horren egoera arriskutsuan. Nola lanean harrapatu meteoritoak? Ze meteorito, Mirri? Baina, hau ez jakin galanta da, Ez jakina, baina. Esalduk entzun bada gaur arrasatera meteoritoa etortzeko aixela. Ez dut nolakorik entzun. Txiribitoni, sekulako kaskarrako bantxeo. Eben nolako koskorra baino. Ez dut nolakorik entzun, ez, Mirri? Ez? Irratiak eta denak zeite, gaur meteoritoa aixela arrasatera etortzeko. Hori ez da egia. Lanean jardu nahi zen bitartean, piztuta eukidut irratia, eta ez du nolakorik esan. Bestelakoak bai, nolakorik ez. Esaldegia denok entzun dugula irratian, nola esan duen gaur meteoritoa. Mesedez. Esaldegia aur Euskadi Gazteak esan duela, meteoritoa esan Mirri, bi gauz esango dizkiat. Zuk entzun dituzuen hortxak eta zaratak, nik neronek egin ditut taladroa eta mailuarekin. Eta beste gauza bat. Euskadi Irratiak esan duena da, gaur ona arrasatera txan magoa datorrela. Meteoritoa bezain azkarra den txan magoa. Eta beraz, Mirri eta Txiribiton, egiozu ezuek biok leku, txan magoari! Kaixo, arratsaldeon arrasate! Arratsaldeon Euskal Herria! Arratsaldeon! Magia pixkat ikusteko prest? Oso ondo, benetan! Loreak gustoka dituzute? Bai! Beitxu, adi! Zer ekarri du? Bueno, antzematen du ez dela lore normala, ez? Larroxa da, eta kontuatzen baldin bazeate, lumas josita dago. Jontxo, oizu nahi du esan, larroxa magikoa dela. Aire, beitxo. Berdez, kirtena edo zurtoia daukagu. Eta gorriz, loria. Eta hain magikoa da. Adi, wow, desmontatzen dela. Zer lagunok, egun hori ikusten zutolakoak? Ei, alde batetik eta gorriz loria, eta bestaldetik kirtena. Eta bestaldetik, txan magoaren, txano
desitxuroso, bai. Adi, zer ingo dugu? Kirten hartu eta txano barrun sartu. Baino, adi, lorerik gabeko kirtena sartuko dugu. Barrun, eta hau dena hemen, mai gainan utziko dugu. Eta oain, italianoak aski ondo dioten bezala, desaparizione instantanea, bat-bateko desagerpena. Eta denok nola gerituko zate? Uau! Espero dut. Bai, hortarako, adi, zapia ondo erakutsiz, horrelako poltxo edo zorra iten dugu. Oita, oain denok, 1, 2 eta 3 zenbatuz, eta ondoren, euskal hitz magikoak. Aurrera populo, denok! 1, 2 eta 3, oain! Zer da, Jontxo, oain dikan ez dakizkizute Euskal Herriko hitz magikoak? Iritsi kontrajarriak! Adi, belarriak zorroztu, Euskal hitz magikoa dira. Artxila, murtxila, deno batera! Artxila, mortzila nore esan dua! Jontxo, broma! Oain bai, 1, 2 eta Euskal hitz magikoa. Eta La Roxa desagertuko da. Aurrera! 1, 2 eta 3! Artxila! Oiga, txila. Eta desagertu da! Aurrera! Eskarrik asko! Eskarrik asko! Adi, nola Adi! Xo! Inxiltasuna mesedez! Zer diote mendikan? Besapean sartu dudala! Adi! 1, 2 eta 3, besapian ez dago zertxo ere. Nola bestian? Beste besapean! Beste besapean! Adi, beste besapean, 1, 2 eta... Adi, txo. Sekreto txiki bat laguntxo. Txiki-txikiak trampan erortzia normala. Gazte-gazte edade txarrekoak amua barruraino irestia baita ere. Baino nagusiak momentu honetan pentsatzen aiziate azen mago kalamidadia. Maok ez dugu beine gezurrik esaten. Ez dute zertako balio. Hadi, zesan dugu? La Roxaren desagerpena burutu bargenula. 1, 2 eta 3 eta La Roxa desagertuta. Txau labero bat, eskarrik asko. Jo, eskarrik asko. Adi. Baina, zaila baldin bada desagertzea, bera gertzea, areta zailo hendik. Saiatuko gea? Adi, hemen deko gutxanoa, eta noski kirtena, lorerik gabeko kirtena, baina putz magikoari esker, 1, 2 eta 3 zenbatuz da ondoren putz, eta La Roxa berriro hemen asaldukoa. Eta denok nola gerituko zate? Uau! Bai, prest! Adi, 1, 2 eta 3, putz! Uau! Dordokerlako La Roxa magikoa eskarrik... La Roxa, txikito, La Roxa hemen... Uau! Jontxo! Hau da hankasartzia, arrasateaino etorri eta porrotein. Denok. Bueno, pasatu gabe, Adi, zer ingo dugu. Nola konpondu ezakegu? Oso errex, nema beti berdin esaten zion. Zeo zer gaizki atatzen baldin bada, beste gozatxo bat egin. Eta hoen ingo dugu beste joku bat, baina askoz ez politago eta askoz ez txukunago. Bai! Eta La Roxa beti dako, hemen arretoletan gerituko da. Aurrera, baina beste bat ingo dugu, Jontxo. Beste bat, bai! Nola, zer diozute? La Roxa, nun, atzian, nun! Besapian, hortxe da! Bai! Txikito, katxonde gutxiko, mesedez. Jontxo! Ona bihotza destorrenen magia eskaintzea, eta oaintze ziria sartzen. Gezortera! Adi, onartu barrezute jokua txartu atera dala. Eta konpontzeko erabakarra, beste jokutxo bat egiten dala. Bai, beste bat ingo dugu! Bai edo ez!
La Rosa atzian dola, besoa altxa ezan, mesedez. Gora, besoa! Ua! Oi, besoa jetxi! Hau, konpot. Zetenak ados jarri altzeate, San Magoari txantxa egiteko? Oso ondo, adi. 3 buelta emango ditut, besoa jetxi. 3. kirten hartu eta tira. La Rosa bertan ez baldin badago, Magonek asarretuko da, Ondo! Aurrera! Bat! La Rosa atzian aldo. Bi! La Rosa atzian jarretzen aldo. Katxondio totale. Eta 3! La Rosa atzian jarretzen aldo. Baina zer da, utenak okulista mesedez, Jontxo! Ez du, ze besapian? Besapian ez dago. Bestian, ez da? Adi! Ez du konprenitzen! Txan nota zera baliatu geha eta ez da saldu. Putz magiko arabili dugu, ez da ere. Ze falta zaizkigu ba? Hoi da Euskal Herriko hitz magikoak! Artxila, murtxila, deno batera! Aurrera!